Astu dut ezentzeko giltzak eta orain gurasoak ez doztio paritu mobilik. Joe, nik bateria gabe gelitu naiz eta orain ezin ditut nik deitu nire gurasoak. Korek, eske beti zara TikTokeko bideak ikuste. Baina orain zer egin behar dugu. Baina ara zer egin behar dugu. Zer gazteak arazoriteko zuela? Gure lagun bateri, etxean giltzak gazte zaizkio eta beste bateri mobila matatu zaio. Eta ez dakigu zelan deitu gure gurasei. Bueno, lasai egon. Ikusi dozue hor pegatinei finten egona zena? Ba honek esan nahi dau, telefono barik zauzienean edozein den data sartu altzariela, gure telefonoa eskatuten, zuen gurasoi deitzeko. Baldugu erabili zure mobila deitzeko gurasoi. Noski baietz, venga, sartu mesedez. Altzaburua ekimenagaz bat egin dau galdakok ere, eta mendik aurrera, herriko edozein komertzioetan pegatinatxo hau ikusi eskero, telefono mugikorrik ez daukien gazte guztiek jakin behar dozue, denda horretara, beldur barik sartu ahal izango zariela gurasoak deitzera. Hori bai, gurasoen telefonoa ikistea importantea da.